Etxeko sukaldean jaso genuen jana eta izana. Orain, eskolan, plazan edo pantailetan jasotzen duguna. Garai berrietara moldatzen jakin dugu, eta mintzakide berriak batu ditugu gurera. Hizkuntza gutxiagotua da gurea, baina mundura irekita dagoena. Hala ere, hizkuntza handiek abiadura bizian egiten dute aurrera, eta askotan ukondoka datoz txikiak baztertuz. Euskara hazkunde moteleko hizkuntza da, ama orearekin egindako ogia. Gu guztion babesa, zaintza eta uspoa behar duena. Euskarak aurrera egiteko etengabeko bultzada behar du. Espazio berrietara zabaldu. Orea arrotzeko garaia da. Euskararen lapikoa irakiten jartzeko garaia da. Horretara dator lapiko. Euskaldunontzako bilgune bat. Saretu eta indartuko gaituena. Praktikatzeko toki bat. Euskararen ateak zabalduko dituena. Ez dakienak ere, euskera dasta dezan. Arnasgune bat, euskaldunak lasai aritzeko, gozatu eta parrandan egiteko. Euskara egun osoz kalean egon dadin. Non eta Atarrabiako kale nagusian. Herriaren bihotzean, jolas eremuan parkean. Euskara egunero pasiatzera ateratzeko, martxan jartzeko. Sua piztu eta lapikoa irekiten jartzeko. Baina honetarako zure txinparta behar dugu. Apurka osatzen baita mamia. Zure txinpartaz denonaz. Piko, piko, lapiko.